Bideo honetan inekuazio razionalen ariketa batzuk egingo dugu. Proposamena ariketa hauek egitea. Beraz, gelditu bideoa eta kopiatu zure kuadernoan. Lehenengo pausua izango litzateke ekuazioa ebastea. Beraz, x gehi 3 zati x ken 7 bardin 0. Edo x ken 7 pasatzen dugu beste aldera biderkatzen, edo bestela izendatzaile komune pintzen dugu. Beraz, hau pasatzen badugu biderkatzen, geratuko jakun x gehi 3 bardin 0 eta x bardin minus 3. Emaitza honek egiten dagoena da ekuazioa 0 izatea. Kasu honetan aztertzen dugu eta hau guztia 0 bada, betetzen da ekuazioa. Idatzi aldugu ja, ondoan, betetzen dela. Bigarren pausua, izango litzateke kalkulatzea izendatzailea noiz egiten dan 0. Zergaitik, izendatzailea inoiz ezin dalako 0 izan, ezin dugu zatitu zenbaki bat 0rekin. Beraz, kalkulatzen dugu, ea, x ken 7 noiz egiten dan 0. Eta idazten dugu horrela, x ken 7 ezin da 0 izan. Beraz, x ezin da 7 izan. Eta orduan, puntu honek, edo balio honek, ez da beteko inekuazioa. Honrek bi balioekin, osotzen dugu zuzen erreala, eroaten dugu zuzen errealera, minus 3 eta 7. Eta esan dugu, 3 bai betetzen dagoela, eta 7 ez dagoela betetzen, beraz, utzune pintzen dugu. Eta lehenengo zutabean, idatzi egingo duguz, inekuazioaren faktoreak. Kasu honetan, faktoreak ja deskomposatuta dagoz, beraz daukagu x gehi 3 eta x ken 7. Eta amaieran, idazten dugu x gehi 3 zati x ken 7. Eta orain, pentsatu behar dugu, ia binomio bakoitzak, betetzen dauan tarte bakoitza. 3 tarte dekoguz, idatzi egongo dugu hemen, lehenengo tartea, bigarrena eta 3. tartea. Beraz, osotuko dugu. Lehenengo binomioan, x gehi 3, lehenengo tartean, minus infinitotik minus 3ra, hartzen dagoen ikurra da negatibo. Minus 8 gehi 3, adibidez, minus 5. Beraz, idatzi ingo dugu hemen negatibo. Listo. Bigarren binomio, x gehi 3, bigarren tartean, minus 3tik 7ra, adibidez, x berdin 0, ordezkatzen dugu, 0 gehi 3, 3, positibo. Eta 7tik infinitora, izango da, balio positibo bat. Hemen, erreferentzi bezala, ipini aldugu, binomio hau, 0 egiten dela, hemen, x berdin minus 3, ikusten dugu minusetik positibora aldatzen da, 0tik pasatuz. Bigarren binomioa, x ken 7. Ordezkatzen dugu lehenengo tartean, edozin balio, minus infinitotik minus 3ra, minus 10. Minus 10 ken 7, minus 7, ipintzen dugu negatibo. Minus 3tik 7ra, adibidez, 0. 0 ken 7, negatibo bebai. Eta 7tik plus infinitora, adibidez, 10, 10 ken 7, hau da positibo. Beraz, idazten dugu zikurrak, eta izan dugu, hau minus, eta hau plus. Binomio hau 0 egiten da, hemen. Hemen puntu honetan pasetan da minusetik positibora. Eta orain idatzi ingo dugu inekuazioak hartzen dagoen ikurra. Guk nahi duguna da negatibo. Bilatzen ari garena da 0 baino txikiago edo berdina izatea. Beraz, idatzi aldugu, hemen gu bilatzen ari garena dela minusa. Beraz, minus bider minus, plus. Plus bider minus minus, eta plus bider plus. Beraz, bilatzen gagozana, tarte honetako balio guztiak dira. Idatzi egiten dugu, x barne, minus 3tik 7ra. Minus 3 esan dugu betetzen dela. Zergaitik betetzen da? Ordezkatzen badugu hemen minus 3 gehi 3, 0, 0 zati edo zer gauza da 0, eta 0 betetzen dau. Eta 7 betetzen dau, ez. Izendatzailea 7 ken 7 egiten da 0, eta esan dugu izendatzailea inoiz ezin dela 0 izan. Beraz, hemen bai, eta hemen ez. Hemen itzia, eta hemen irekia. Beraz, lehenengo izango litzateke kortzeteagaz, eta bigarrena kakoagaz. Eta hau da, bilatzen gagozan emaitza. Hurrengo inekuazio honetan, lehenengo pausua, ekuazio ebasteragoaz. Beraz, idatzi egiten dugu, x karratuken bat, zati x, bardin 0. Gauza bera,
x pasatzen dugu biderkatzen, edo bestela izendatzaile komun ipintzen dugu, eta beraz daukaguna da x karratuken bat bardin 0. Vale. Hauze, bigarren mailako ekuazio osotu gabea, x karratu berdin bat, eta x bardin plus minus bat. Bi balio daukaguz. Bigarren pausua, izendatzailea noiz egiten dan 0 kalkulatzea. X ezin da 0 izan, izendatzailea ezin da 0 izan. Beraz, hemen daukagu, hirugarren balio bat. Kasu honetan, zuzen erreala, lau tartetan desberdintzen da. Minus bat, 0 eta bat. Vale, pentsatuko dugu ia honek balioek betetzen daben inekuazioa bai edo ez. Vale, orduen kategoria desberdin bi daukaguz. Minus bat eta, aipaz, buitzen jatala, parkatu. Vale, minus batek eta batek, listo, hortzen. Venga, minus bat eta batek betetzen da behin ekuazioa? Bueno, ordezkatzen badugu hemen, daukagu 0, zati bat edo minus bat, bueno, da 0. 0 handiago 0? Ez. Beraz, kasu honetan, balio hauek ez da betetzen inekuazioa. Minus batek eta batek. Vale, orain aztertzen dugu 0. 0 izendatzailean dago, ezin da ez 0 izan, pues kasu honetan, x ezin da 0 izan. Eta bebai, utzune ipintzen dugu. Vale, hurrengo pausua. Idatzi behar dugu, lehenengo zutabean, inekuazioaren faktore guztiak, da, deskonposatu behar dugu inekuazioa. Vale, kasu honetan, deskonposatzerakoan geratzen jakuna, da x gehi bat bider x-ken bat, zati x. Hau da, gure inekuazioa, baina faktoretan deskonposatuta. Beraz, guk zutabean, ipiniko dugu, x gehi bat, x-ken bat, x, eta amaieran inekuazio guztia. X-ken bat, x gehi bat, zati x. Bale, guk nahi duguna da, inekuazioan lortutako balioa izatea 0 baino handiago, beraz, positiboa. Bale, posidatzeko dugu hemen, bilatzen ari garena, dala positiboa. Eta orain betetzen dugu. Bale. Orduan, lehenengo binomio, x gehi bat egiten da 0, minus bat denean. Hemen ipintzen dugu 0 bat. Nahi baduzu ez dozu ipintzen, hau da erreferentzi bezala. Unartzen dugu minus infinitotik minus batera doan balio bat, minus 8. Minus 8 gehi bat, minus aspida. Minus batetik 0, adibidez, minus 0,5. Pues minus 0,5 gehi bat, bebai da positibo. 0tik batera, 0,5 ordezkatzen badugu, bebai. Eta hortik aurrera bebai. Hemen daukagu 0a, eta pasatzen dugu minusetik plusera. Bale, hurrengo binomioa, x-ken bat. Badakigu hau egiten dala 0, x berdin batenean. Bale, beraz, zati batean izango dira minusak, bestea plusen. Bestela, ordezkatzen dugu tarteka. Orduen dinogu. Minus infinitotik minus batera. Hartzen dugu balio bat, minus 8. Minus 8-ken bat, minus 9, negatibo. Hurrengoa, minus batetik 0, minus 0,5, bebai da, negatibo. 0tik batera, 0,5, bebai da, negatibo. Eta batetik plus infinito eratzen badugu balio positibo bat, emagun bi ken bat positibo. Bai? Beraz hor dago aldaketa. Minus, eta hemen plus. Eta horrengo da x. Bueno, pues balio negatibo bat denean, hau da minus infinitotik minus batera, negatibo izango da. Minus batetik 0era, bebai negatibo. 0tik batera balio positibo, beraz positibo. Eta bestean bebai. Non egiten da 0? Pues x berdin 0 denean. Hortze dekogu aldaketa. Bale, eta orain kalkulatzen dugu inekuazioaren ikurra. Minus bider minus, zati minus. Beraz, minus, bai? Venga. Plus bider minus, zati minus, plus. Plus bider minus, zati plus, minus. Eta hau positibo, bale? Bueno, gu bilatzen ari garena, da positibo izatea beraz hemen eta hemen betetzen da bitarte horietan. Minus batetik 0ra eta batetik plus infinitora. Eta idatzi egiten dugu emaitza. X izango da balio bat, minus bat eta 0 artean, ez minus bat, ez 0, bai, tarte irekia. Bil batetik plus infinitora. Bai, zuzen erdi irekia bebai. Hori da emaitza.